Gaurko hitzaldi hau, hitzaldi ziklo baten barruan gertatzen da, eta hitzaldi ziklo horren titulua da poesia eta poema. Gaur da lehenengoa, eta bi aste barru izango da bigarrena, Vitoriano Gandiarraren gainean, eta handik aste betera, hirugarrena, Arestiren gainean. Nahi gendun, hirurak batera ateratzia hemen, Eskur programan ikusten duzuen hontan, baina gu ere Axularren arek bezala ibili gea, luzamenduta, eta orduan ari bezala gertatu zaigu. Orduan bi Eskur programa atera ditugu, bat gaurkoa, eta datorren astean zabalduko dugu bigarrena, bigarren eta hirugarren hitzaldiak biltzen dituena. Eskur programaren barruan daukazue kartulina bat, nahi izan ezkero forunaren informazioa zuzenian jaso zuen helbidea jartzeko. Horrela, ez duzue komunikabideetatik eta enteratu behar eta zuzenian jasoko zenukete etxea. Bueno, gaurko gonbidatua Bernardo Atxaga da. Guk jakina eskerrak eman behar dizkiogu, motibo askoagatik. Batetik, berak inauguratu zuen, orain dela 7 urte forun hau, eta oraindik oso ondo ez genekienean zer egin eta nondik jo eta ze norabide hartu, lehenengo hitzaldi hartan berak eman zigun ideia nagusia, eta izan zen hain zuzen ere erresonantzia kaxarena. Hau da, izan behar gendula euskal kulturaren erresonantzia kaxa. Hortik jota, hor jardun dugu, hor diar dugu, eta hor atzean ikusten duzue, ze gonbidatu pasatu diren, eta urte hauetan, ze lanetan ibili garen. Erresonantzia kaxarena, bizia eufemismo bat izango da, zer uste dut gehiago dala bera, gure referentzia kaxarena gu berarena baino. Ja, bueno. Nik usterik zabalduena, Bernardoren irudirik zabalduena dela novela gilearena. Urdu publiko gehienaren zat novela gilea dela, hori ipuinlaria. Hori alde batera normala da holan izatia, zer berak sari Espainiako narratiba sari nazionala irabazi zuen, orduan, eta gero handik ona idatzi dituen novela potoloekin, ba, normala da hori golan izatea, bai aur literaturan eta bai helduen literaturan. Alderdi ez ezagunagoa da poesiarena. Batez ere, jente gazteagoaren zat. Pizkate edadean aurrera guazenok eta pizkate atxanaren hasierak ezagutu genitu honontzat, ba, atxaga hasieran antzerkia zan eta poesia zan. Lehenengo liburuan, ziutateaz liburuan, poesia zegoen, bigarrenean zer esanik ez, Etiopian, eta ba, aditu danak adierazten dute mugarria dala euskal poesiaren historia. Izagirrek esate baterako esaten du Atxagak modernitatea ekarri zuela euskal poesiara. Kontua da, bere irudi hori, novelagilearen irudi hori indartu dela, batez ere poesia libururik argitaratzen ez duelako. Naiz eta, urte guzti hauetan, bere poemak hor zehar ibili, eta batzuk nahiko ezagunak izan. Zate baterako, hemen txabertan eman zuan azkenengo hitzaldian irakurri eta komentatu zuen hitzen eriotzaren poema, edo beste poema famatu bat da Javier Muguruza kantatzen duena, Masili Oiketa Dengele, edo beste bat esate baterako gure Esku programan agertzen dan Clementineren. Bueno, eta horretaz gain, esango nuke, interesgarria izango litzakela baita ere, zein dan poesiaren eragina Atxagaren prosa. Lan interesantea oso esaldi
mamitsuak agertzen direlako, noski, bere liburu. Ni saiatu naiz esaldi batzuk bilatzen eta nien nituen honea ekarri, pixkat, zuen aurrean irakurtzeko, esate baterako, bian airen hasiera famatu hori, bada mintzo bat barneti sortzen zaiguna, eta hori ez. Nahi nuan gehiago ekarri, baina atzo gauza kurioso bat gertatu zitzaidan. Joan itzan etxean apalategira liburu hartzera holako zita on hoietako bat topatzeko, eta nire alguan, apalategi alguan zegoan alaba, 10 urtekoa, gela barruan, eta berak ez ninduen ikusten, nik bera ere ez, baina entzuten zuan, nire zarata eta esan zian, eta zetan zabiltza hor? Eta, ba, liburu baten bila, eta berak ni ikusi gabe esan zian, zeinena, Bernardo Atxagarena? Eta, bai, eta pentsatu duan hori etzela ona, etzela bat ere sanoa nire obsesioak eta nire neurosiak trasladatzea umeari eta utzi nion bilatzeari eta etorri naiz zita gabe. Hitza emango dio gara. Bona, arratsaldeon. Bueno, gaurkoan, bueno, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurkoan nire asmoa da oso denbora gutxian aurkezpen bat egitea, ne ustez, ba, poema zer den azalduz. Eta segurazko, ba, 3 minututan ezin baldin badut egin, agian 300 minututan ere ezin egin izan nuke. Beraz, hobe deu, ezagit, 200 eta 80 minutu aurreratu eta hor duen 3 minutu utxetan guztia definizioaren konturi. Horren jarraian, definizioaren kasu praktikoa bezala, testu bat irakurriko izan. Hasi eta bukatu. Testu hori, behin bakarrik irakurri dut oain artean, Iruñean izan zen, hain zuzen ere Euskal Zangiaren batzarrean, hain egin un aurreneko proba eta gaurko hau dut bigarren proba. Eta beraz, hori izango da guztia, eta esan diot Pedro Alberdiri, eta bide bat ez eskarrik asko, zure ardura gati, eta zure, zenba lan hartzen duzun, ez? Euskal idaz bio, pixka bat askintzeko eta gure etxetik anateratzeko, ba, eskarrik asko horregatik. Ba, gero, zuk nahi baduzu gilatu, egin, zuzendu, ba, gure arteko ba, izketaldi bat, ba, ni presnago, ez gaurko gaiari buruz, ba, izik eta izketaldi hon guztiak bezala, ba, bueno, modu alik eta zabalik. Ba, esango izuet, iduritutan zer da nerezako gaurko zuenzat, zer da poema. Nire ustez, poema ondo ulertzeko, ulertu behar dugu edo gogoratu behar dugu zer dan zeremonia bat. Zer dan zeremonia bat. Ni egon nintzen han estatu batuetan lenguen bitartean, hileta batean. Eta zan Iraken hildako soldadu baten hileta. Eta lehen digan ere hiletak ikusitakoa naiz eta zeremonia askotan egon. Baina urrutin egoelako eta arrotza zitzaia dago nirua, esango nuke hobeto antzeman nion zeremoniaren izaera hori. Zer da zeremonia? Azken batean hartu denbora, bai zuen denboraren joate hori, eguneroko bizitza, eta eguneroko bizitza horretan eten bat egin, mozketa bat egin. Atera denbora puxka bat, bi ordu, kasu honetan, denboraren, esango duke, ibai arrunt horretatik. Atera, eta ordu, denbora, esango duke, extra horretan, aparteko denbora horretan, dena da desberdina. Desberdina da lekua, esate baterako, lorez, josita dago, kapera guztia. Desberdina da erritmoa, mantxoago, inguruan, Elizaren inguruan dana korrika dikoa, eta hor, denbora mantxo doa, jendea.